If I should go, forget me never. Josimaik esatenen, latzen jale gaionean, esatenen bere bizitza, como denporea antes de Cristo eta después de Cristo moan bere bizitza banaketa zela entre antes de latzen eta después de latzen, ez? Eta nik uste horrek asko bila bela esatia, ez? Latzen 8 urte, ez, geldi, ez? Eta lehenengo 2 urtetan, horre guen, ez? Gero ja, 4, 5, ja, aztitzu. Ja, hostia, beketen duzu eta esan duzu, haitu, igual, azteza, ja, gozela beste perspektiba batek ikusten, ez? Denporea pasau eta ja, etxasain barruan, eta ikusten duzu denporean perspektibiakin, ze izan zen, eta balora egin duzu, ez? Haitu, hau ondo ingen, hau eskin gen, hau pasau zen, hau bestia pasau zen. Beti biliga bat beste baziletan apurrat igual juergatan eta hola, behotuta zauzenian eta, zeo zein misio nio gana. Lehenkoan 5 minutu, bigarren 10 minutu, eta ja, 5 hilabete pasau, eta ja, ordu erdi, ja, bat beste pikaiten eta bestia talutzekoa, eta, bueno, ja, ni Josimaikin ja berra egiten, ja, hostia, eta hau ez egin izan oztan, eta bestia talutzekoa, eta ja, esan momentua, ja, zapatutik domekara pasau zana, osea. Eta, bueno, hor ja, planteamentua samurra zan, ez? Osea, beste gau juergan gaiz hau bat besteekin komentaien hau asunto hau eta hola, akorrea izan atzo gabian esan zebena. Osea, hori, galderia hori zen, ez? Galdetzen galderia zen, ni atzo esan daku akordeien hauke, danakin akordeien hauke, eta nire bai, eta... Horrek ekarri egin egunaten, ja esatea, bueno, ja bale, ja. O arre oso emisio hemen. O jote xu, o ya azketan gaiuk, izate, ya, o matamos el gusanillo, anuntzio moan, o... Bai, behitu bizan, bakoitzan egoeri esein zan, gauzak asko aldatu dira eta hola, eta, bueno, a ber, lehenengo gura geben, ez, horikia, eta, bueno, ordu daik betzan egon. Bai, eusanien momentu bat ikusten danokin hilekegula, eta, aurrea. Oso zaila ikusten den gauza bat, bueno, une proiektua justo bira bukatzen zen, potenkinena bai, Josema eta Ikerrena, eta hori aprobetxauaz, konjuntura hori, eta justo ja aurrutik berbain jako gana eta aurreratutako gana, botenkina piztinara. Eta, bueno, ja orduan, ja, zeixo zinean berba egiten, ja, son jakitia, a ver, ja, ikusi guen gutxo labera danok bilegela zeo zeikia, eta esan definitia zer biagaren ikia, a ver. Juntako ajuta, mentxe, lagun artean jogo xuxoz, eta... Bai, baina hori, lagun arteko hori geroa ekuitea, recuerdo moan ondo ongo zan, da, hau da, hori material zeikia ez, hori grabaitia ondo ongo zan, da, bai, baina lagun artean, baina eske, lagunak ez dago bakarrik hemen herrixan, herritik kanpoa lagun pila daku, eta guztua ikusiko lekeinak latzen berriz, da, orduan kontzertu batzuk, eta ez tegizer, da, Eta orduan, planteamentua, bueno, Inferno bateetan turra hau izan zen, ez, kontzertu sorta bat, helburu moan taldea irukara temoteko, eta baita ikusi iztuzkon, aprobetxaikian jenteari ikusi iztuzkon jende asko batzen ikusteko. Gixin bat, objektiboa zan jotia. Ondo urteteko ideia zan isilitxan eruatia. Isilitxan, obentzat, geu larotatik aparte, gure inguruko oso gertuko lau personak jakin, eure lagunketako eta besta bate izateko, ez? Gu ez ginen bestan bate izateko, ez? Bitu autoa petzaien gabitz eta gauz oso ilusionota eta estitauta, eta baina ez izan apurate gauzia gauzatu arte, ez? Justo bulen itxien junto ginen, eta egin hola reunizio bat, deinuzko indiar, eta reunizioa zeak, reunizioa bat ezen dut,
Osea, bat emat eskondu bio, bat emat ukumea, Eta jasarri ginen, eta... Bueno, oker espanau, Martik berak esan hemen, latzen bueltaiten da, gira bat izango da bakarrik, helburua DVD bat iki izango da, eta, bueno, ik pari da, argazkisak eta gotio. I Jimmy gure rodixe izango da ez, eta i Bull, apur bat, enkarrauko ez bideoz gauza dana jasotiaz, eta gero horrekin ekstratan edo zerbait egiteko, dokumental bat edo ikusiko zen aurrera. Eta aparte gero eurak gure betiko lagunakin kontau izatia movida aurrera eruateko, oso txalogarri xa, azkenean eurak behi gure izan daue, gube movida hortan sartuta gotia, bizikia eta eureri lagunik ez. Negu bukaran, txaila martxuan edo, eukibuen lehenengo bileria Javier Txokin. Ni manaierra nintzen azken garaian, eta Potenkinekin ibili nintzen, eta han, Iker eta Jose harreman handia nuen, eta haiek esan zidaten itzultzeko asmoa zutela, eta egia esan esen iruditu arraroa, espero nuen, bai. Esperantza banitxakan, lehentxio behan duzio gertatu bihartzula irutze zitzaidan. Esan dena road manager edo kontzertu egunetan zurekin dauenan euser gauzetadako. Euser gauzaren biharra eukizkio, beti handauzena dira Mikel eta Goizeder, ez? Egia esan, bi latzenkide ezagutzen genitun txintxarri modun, hori Potenkinen eta zebielako, eta bagenukan nola baiteko harremana, baina beste bisak egia esan ez genitun ezagutzen. Eta itzulerarena pozgarria izan zen, noski. Beldur pixkatekin ere, hasiera batean ze apostua itzela zen, baina ondo. Baina, konpromiso hartu nun alnitxun kontzertu gehien eta gustatuko litzai dela nire jutia, nire ezagit nola batxe... parte taldia beha jaituk, baina nire pixkat ez egiten. Harreman horregatik edo, ezagit, asko apreziatzen dut. Taldea asko apreziatzen dut. Gu beti hemen errokaldeko sotuan sartuta, gure lehenengo referentzia automatikoki hau zen, baina kontuatu ginen horretxatik isilik gure bagaren mantenitea, imposiblia zala errekalden sartzea. Horretik erabaki beben, baserrin baten, leku baten, apur bat diskutuan, ez? Eta euki egizua suertia, eskoretzako lokalat lortu dela. Jessikan tio, proposauzkun hori, garaje bat leku industrial baten, eta orduan sonoridadez betzan nengo problemarik. Horre egun batzu behar zian, lokalkapuan onjugen ekipoi ez dukagun, kotxetan entzuten. Eta, nintziten nian, eta ez egixoken, ez dut... Lehenengo aldiz lauro joteko, izan zen la hostiaz. Eta berriz esan dena, lau txaston jo eta ra. Eta ra hori izan zen, hasi ginen dano batea joten, batea besti behitu ginen, eta 10 segunduen ja kagauen, emozioekin joen etzan akordeo bat, golpia galdu eta bestia eruña. Lehenengo 10 segundu horrek izan ziren, esaten duzu, honek ondiok zonaikin dago, ez? Eta lehenengo barri eta gero etorri ziren lehenengo, ez dakit, emozio haidian etzan entzuten bakarrik musika, entzuten ziren emozioa pegai, ez dakit, nik entzuten ne bihotzan ne golpia baino altu, ez dakit zela esan. Eta entzuten Josemaina bai, eta Uriarte nagota, honek ondiok badaki kantuan, ez?
Eta Martik aurroia sekula jogotu goten da, jode. Bai, bueno, aldi berian konturaketa zeinan gauzak eta alaz, bihatzape onioegan akordatxe ziala. Eta orduan, bueno... Bai, gaina beste estilo batetik zela gatozen ja... bilurraken ikusteken, ez? Kantuak zela ikusiko gen, enfoke heavy hori zela euken. Eta... alde hortatik segiren hartu gen berriz kantuak. Eta reperto izan asuntua eta hori dana oso... Oso zamora, hain beste abestia ez daku, orduan, biagaren kontzertu ondixak itea hori klaro dukagun, kontzertu potentiak itea, ingrediente askokin, soluak, bestia arutzakua, akustikak, gauza potentia biagaren itea. Ezin behar ordu beteko kontzertu motz bat itea, ze... Gauza dut izenak eta taldeak gisa oskaketan ebela, ez? Ba, 2007ko irailan, joen lehenengo kontzertua. Kontzertu clandestino, publiko, holako petit komite, ez da gizela esan be. Izan zan apur bat, esan gen, bueno, lagunan aurrien jokua ber, lokalen jotia gauza bada, ja beste gauza bada, ba, gentien aurrien jotia, ez? Ba, jota berezu izan zen, zatik, alde batetik, ba hori, gure apur bat ensaio lokaletik eta ja zuzenekoan bitarteko eskaloia zen, ez? Jotea ensaio bat lagun artian. Eta izan zen, hostian, un personan aurrian, berriz be, taula gainean, berriz joten, berriz be, azkenean bakoitza, betiko gestu egiten, betiko saltu eranen, jo, bezi, egunda batzu izan zela arantzako kontzertua, gure kantu batak esaten dago, ez? Urtia pasako diala, baina ondiok gaztia gaila, ez? Da, ni orduan ikusten nehen, ni izte gaztia nintzen no ez, baina ni urtia etxaten pasako orduan. Ni directamente aurreko gunean arantzan, aurreko gunean gaztelekoan, horrela izan zen. Hoxen, hasiera batian zianak. Serio eta broma gutxi. Osea, kamioi bat dezela, oso ondo, oso fuerte. Oso fuerte. Gorka kamioi bat dezela sonatzen, bat ere jakin, eta, bueno, Jose Maire bai. Eta Marti ikuste zen berriz ordua sartu bat zeola gitarrakin. Eta gero, hori artera hotxakin, oso ondo. Oso ondo, fuerte. Osea, gauzak ondo ikia bueltatu diala, osea, ez diala bueltatu eta venga, lau zeain eta ez. Lehen zianak, gauzak ondo in, eta bestela etxian gehatu. Eta kontzertua, osea, Gaztelekuko ensaio hortan, eurak ikustea alako ondo, eta gero ikustea, bai, kuadriako jentia lagunak eta ikustea alako emozioak egin, ez daitzu, asko guztu zuten kontzertua. Aitor eta horri zen ikusi barik urtiak eta joten, esan duzkoen jo, kabroi batzuk inala, nehar ineraino eta lau bat aldiz, ez da gitzen. ¿Habéis hecho llegar? Pues unas 4 con Gero etorriko ziren kontzertuak ondo ondia eta de puta madre ondia. Lehenengoko hori
hor sentidu gena laurok, nik usteot, ez tozkula berriz beste kontzertu bat beste emongo. Bueno, kaixo da noi. Goitzar Anton naiz, Txintxerri Management bulegoko lankidea. Hau da, latzenen itzulerarekin zerikusia duen aspektu oro koordinatzen ari den bulego koordinator. Lehenik eta behin eskerra gaur hona gerturatu zareten guztioi. Eta, bueno, hasteko aitortu Txintxerri Management oso harro dagoela proiektu honetan latzenekin batera lanean aritzateagatik. Urtebete daramagu proiektu honetan lanean, eta egia esan mimo osoa jarri dugu bertan. Ilusio handiz, lortu nahi genuena zen, latzenen eskenatoki naiz soka diskografikora aurreko bueltarekin, oroimenean gelitzea euskal eskena musikaleko talde garrantzitsu honetariko baten amaiera loritzea era potente batetan. Ni hasieratik esan nuen ez nola ikusten hain arriskutsua itxulera hau, ezta? Gaurko musikaren egoera oso txarra dela denok dakigu eta latzen aritu ziren garaian kondizioan gaur egun ez daudela, baina ni kriston konfiantza neukan talderengan eta bueno, ez nuen hankasartu. Kiria, nos emoan, planteatu hiru ataletan moan, lehenengo izango da gaztetxe mailan, gero areto mailan eta gero festival handi edo ia apurat leku zabalautean, ez? Egia esan
beldur pixkat ematen zidan, esan dizu dudanagatik bere bai, ez? Jendea kontzertutara ez da juten asko, kostatzen zaio, eta beldurra hori neukan, bai, baina, bueno, lehen kontzertuen genuenean, riezun, eta holako jendetza ikusi nuenean, ja, beldur guztiak handu genitxun, eta aurrera. Parro erdinguruenan, galduta, mendiartian, eta ze kristo urtengo da hemen, eta gaztetxe bat, topagoen gaztetxe bat formala, distribuzio politiakein, eta kontzertu izan zanan, jente pila etorri gaina oinatietik lehenengo kontzertua zan, eta bertago jentia beniztekin aparrak beste zen hori espezielako ino ze, kriston ambientia sortu zen, da, bueno, ja, lehenengo kontzertu horretan, ja, bastante kumpliu gen, gero espektatibak. Bai, lehenengo aldiz, ja, lagunak estian handako joten, ez, eta bai, kriston sensazioa, ez, berriz bezala hori entzutia jentiena kantaiken, hasieratik, eta oinatiko ensaiokoa, bider rogei, ez? Osea, sensazioa de locura eta zure aurrian jentia burua estinketan eta bai, imaginatek esai, ez? Kriston dan batekoa, ez? Hori izan zen lehenengua, gero torri zen audiokua, ondarru, bestia, eta ja hasi ginen kontzertu egin. Eta, bueno, petxauxakun aproposena bai guretako astea leku txikinenetatik eta garbi geuki geben gaztezia zigala proposena gazteko, eta gaina azteko hortan protagonismoa be lehenengo eura jasotia be ondo petxauxakun. Laudioko bal zen gotzaua egual, eta teknikoa eta ondo polita, baina bastante kontzertu hotzaua beste dana baino, baina gero ja onberokoa eta ondarru eta esan lokura bat, ez? Berriz be, sensazio horreik de arpegira joten eta agresibidea dira eta asko motiva egin dozkun musikian arlo bat, ez? Leku txiki horreik mundozkoe seguridade bat eta ambiente bat sortu du gero handitxerako asko lagundu duzkuna.
Bai, bueno, Pikurroken izan zen Irurtzunen, kiroldegi izan. Eta han izan zen lehenengo aldizia, ia ikusten gebela gure argizkoku dana montauta eta pleno rendimiento, ez? Osea, hori Roger da argi teknikarisa, ez? Rogerrekin bebaita hori, lana ingeben sentido de bentsat, behakin lana egin eszenografia bat montau, gero behak diseño bat egin, eta berbain komunikau, eta ikusi ze biak egin guk, ze hilek esan. Ze, bueno, Amerikano ingo gure doulia eta hortan inbertiko diru geixo eta denpora geixo, baina hemen inguruan oso gutxi ikusten dela, ez? Eszenografia propio bat eruatia eta argi montaje bat, taldeari adaptautako argi montaje bat, ez? Taldean dako diseinautako argi montaje bat, ez? Bueno, montaje txukun bade bai, ez? Espektakuluan barruan sartzen dien argixak, estruktura metaliko batzuk eta telak eta hori gura gixuan hasieratik bebaitza zainketia. Eta bastante aldaketa da guretako. Leku txiki baten jo eta eszenaixo txiki baten jo, apenas mobilidade barik eta jentian horpegira jotia, pasatzen zara jotera eszenaixo handi baten, komodida danakin, argi pila batekin, eszenaixo batekin zure biezen lan baukua, baina jentea urriñago, ez? Eta bueno, nik uste dut pasua bastante ondo munge dela, etzan zanborra, oso aldaketa ondixea musikari bat, totalmente transforma egin da zure ambientea. Gaina CD instantaneo hori grabau geben, guretzat txala zerbait diferentia, ez? Hori Amerikanoa girisei ikusitako zerbait entzunda gauzen, baina, bueno, gauza interesantia ikusi gen, ez? Latzen dan mugan CD instantanea grabau, sin más, eta kontzertu bukatu eta jentiek eskuragarri eukan kontzertu bea, ez? CD baten. Bidean, guztiok gara giltza! Usurbilen pasau zena kriston hotzain ebela. Eskuape gogortuta egotekua. Eta nik ez da gilazkenian izan zen hain hotza ondiz egin ebela eta lekua oso ondixa zen da oso politia bai, baina hainbeste hotz egin eben urten ginala eta baixa berote horretik ja bukatu inzala, ez? Eta jentia ikusten zen goguekin, baina hotz asko.
esku baino amigo, todo Venga por ellos, venga, está bien todo, está todo lleno, nos lo vamos a comer. Venga por ellos. Bilbon, lehenko garaixan be, bazan leku bat nun, jentia migarten geben oso berotuta, oso gainian, oso gurekin batea oso entregatuta. Eta lekua bea antzokisa, nahi asko guztaixat, ez? Etxatena guztaien da antzokikua, antzokiana goina, ez? Eskilara puta horreik, ez? Azkenean, hori kontzertuko lehenengo han ez da lehenengo fileari, baina lekua bea dako bere enkantua, ez da nik personalki nukan kriston goguan jotekoz. Batetik Bilbon salago eta bestetik holago leku baten salago, ez? Bai, seguramente izan zen Ferrokarrileteneko kumbria. Alde danetatik. Taldia musikalki onduen egondan momentua, eta seguramente leku aldetik eta giro aldetik latzenentzat onenan lekua, ez? Eta gero, aparte egun, izan ziren bi egun, ostegun da ostiral, aurrerakon arriskuekin edo bentzet zamantzakin, bi egun leku igualian. Egun baten jentia eman leike, baina bigarrenean, eta suertez, bi egunetan egon zan lepo, ez? Bai, hori da maner naparrak aukillatik pasaien dara. Burua sartu xagoin Durango zein bizala eta erabatera bestera han latzenekan joko dela, ez? Eta, ez normala. Bueno, plangintza guztia hasi genuenean da bilerak eta hitz egiten da. Atera zen, Durangoko zokan kontzertu bat egin barzala, eta lekua bilatzen hasi, ez lortu, ezin lortu, eta azkenean jo behar zan. Beraz, kamioitxo bat lortu genuen. Puntazo esan zen, ez? Rogerrek bere kamioia ekarri dozkun, gure lokal kanpuan ja kamioian bertan instrumentu danak montau, izan bidamoan, proba txiki batein, 2 minutuko proba batein, eta jazta, tapa itxi, hartu kamioia eta Durango aldea bidian, ez? Eta gauza, hori, urtengo zan, ez? Zatik, zein problema urten like, edo municipala dala, ez dala, Aiolaz bat, municipal bat eguela bertan, eta baina ikusi joanan ez zola normala. Ez dela normala, trailer doigan. Eta, abertzetan gebitzen, abestia, bili ginen maketa bat, orkestea gatozela, eta bazkeni ez dakit nola demontre, baina aparkatu genu, jendia hasi zan hor inguratzen, ze gertatzen da hemen, bai ez dakit zer, eta hiloia altxa, guazi lehen da biziko akordiak, eta
Bitu eta latzen eko da, eta entea gortuko aurrian laren persona kantuan. Hora erdakiruna hau. Deitua, ekatzen gaitu, deno bai gaude! Eraso! Eta, bueno, Durango guata gero, etorri zen Gazteizeko kontzertua, Geldoradon, Arabe, Oñatiko jente bile eman zen. Bi autobuska montauzian Oñatin, gu eta golpe estado ikustea bateko. Oso ondo urten txakun gaina, kontzertu hori, oso ondo zen, kriston ambientia hon zen, oso guztuan gainean. Ego handi, segiu gen, Gernikako Astran jogoen, hanbe Oñatiko beste talde bat egin, Shaolin Stoner, talde egin eginan. Hasieratik zerbait klaru bazauen, zan Oñatin kontzertu bat jo bizala eta gaina kontzertu bat ondo india, kontzertu handi bat. Eta gaina bebaite intuit izan naiz da ez hitz egin temiatik DVD-a bertan Oñatin grauko zala. Oñatiarrak izan da eta Oñatiko zema jente mobiudan
biran ziar ikusita, bueno, nik uste lekuik aporposena oinatin grabaila zala. Berez kontratazioaren tramitazioa hasi zen betiko modun, gure baldintzak azalduen izkien, berez etzeon inolako arazoik. Eta halako baten esan duzkuen, oinatik jotia gura hu, ezin dula alkoholik sartu, polideportiboa. Gisa esan, bastante atzea gota ginean, kontran gauzuen total, eta geure posturi esan, o punto hori arreglait esan era batera, edo oinatin etzak joko kontzertua. Ontxe birarako, biran ostian eta biun zuzeneko hau. Grabau bibun kontzertua, justo hori izatea barra barik horrek suponitzen dauen faktore barrixakin kontauta. Adin gutxiko jentia bangoala eta alkoholik ez. Hori ezin gen asimileu. Rock kontzertu bat, taberna barik, adin gutxiko jentia doialako, nagusixerik les den por culo, ze pasaien da hemen. Horre, gero, bai egon zena, bai dakotena sensazio pertsonal bat nik de pijama da. Ez zibela erabili guri pesoixekun kasu hori, herri mailan hermeen bultzaketako movimentu bat, korriente bat openixuana, lege hori o norma hori ez dagoela sentidorik herri mailan, ez? Eta ikusi gen udaletxiek ez zela atzera bota, mantenu zala ideia horrekin, eta orduan proposatu zen oinatetik inguruan kontzertu bat itea. Eta fasilidade geixen mundozkuna lekua eskoriatza izan da ziratik, ez? Orduan junginan asako eskoriatza da eta eskertu bertako jende dana, se portau zian como los putos jefes, eta hori eskoriatza junginan. Oinatikoa bapena bat, baina hori ez ginen heldu adostasun bateta eta listo. Eskoriatzako horrexekin gauz oso eskertuta. Egon ginen ostiralian bebai, aurreko gunean egon ginen froga ganak eta dana pres jaeten. Karo, ana llegatu zen de eguna, egun klabe izan zen, eta han ikusi zen denok egindako lan gogorra, baita latzen taldekoena, txintxarrikoena, zuena, roierena, eta lan hori eta ongi ikustea polita izan zen. Ni oso harro sentitu nintzen hori proiektu hau parte izateagatik. Eixa esan bakarrik hitz onak eukilekegu eskoriatzako udaletxea eta eskoriatza herrixari buruz, ez, gurekiko. Aparte eskoriatzen entzai egin dula, dana zentzien zanburtasinoak eta aktitude ona eta eixa esan tremendako plazerra guretako eskoriatzen jotia, eta eskoriatzako jentiakin lan haikia. Azkenien etxian jotea izan da, oinatin bertan jotea. Problema batekin, oinatiko jentia eskoriatza fateko autobusak edo biaziala, eta orduan horrek garten dauen arazo logistiko horreik, zela jentie mobidu eta hori dana, baina... Kotxetan eta biltie baino bueltaka, autobusak ifini, oso pentsaxakun idea ona zala. Eta, azkenian lortu gen autobus horregotea, baiara bueltaka.
Eta sentiu ginen etxien moan. Etxien moan, etxien baino beto. Ze gaina zerbetxe gangen gura beste, eta kalimutxu bai, eta dano pasagoen earki. Eta jentia etorri zana oinatetik eta kanpotik, eta ez dakit, gurekiko oso bero egon ziren, ez? Kantaitzen, saltaitzen, ikusten da bideoan, ez? Jentia oso guztua egon zala, eta gu geube oso guztua ginen, eta... Lan guzti hau bertan bizat burutzen zen, eta kriston lan egin genuen, da... Beste jente asko dabil horti bizi dana, zeuretako lanian, ez? Eta hori niretako zen pasaba. Azkenean, nik gutxienez, gura nena zen gutxienez, jente horren mailara aieiki, ez? Egun moan oso ondo urten zen, ez? Eguneko porcentaje handi baten, isa ez letetik dana ondo urten zen, ez? Lan izugarri izan zen, badakit txintxarriko lagunak tremendako lan auki behia eta tremendako gogorrak izan ziren laurendako, eta benetan izan zen niretako emozionantia, hori dana protagonista izatea zen aixo gainean, ez? Montaje horren danan eta movida horren danan protagonista izatea, ez? Eta alera aurreko egun danetan, prestaketan, generosian energia danan, ez dakit, izatea katalizadoria moan, dana energia gana fango bazan juntaile moan, eta de repente esplotako moan, da esplosini hortan niegotia, ez? Zen oso polilla, ez? Hemen pentsazak, nolako badian, ez du ezer erretokatu nahi izan, pentsa nola ensaiatuta jundian, zara, kontzertura eta, klaro, karta batea bakarrikan jokatu da, kontzertu bat bakarrikan grabatu da. Noitxe dana bizkat atope jarrita, eta publikoko gauzak eta itxeko, timbalak eta garbituta, eta agotsak eta guendikan gehiagi sartu gabe, nola batxe jarri dana sonatzen ikusteko, nola gehatuko ken bul. Baina oso guztua. Jarraitzaile barik etzan egongo latzen. Egongo zian lau tipo joten, ondo pasaitzen, baina latzen gaur ezagutzen du moguan etzan egongo. Nik ustot musikia, de hecho, etzan bizirik egongo jarraitzaile barik, ez? Atzenen urte hau esan bada intenso horretako eta polita, esan dela euratik, ez? Eta gero, ikusin biako da, ez? Aldaketa ondixia zango da danontzat. Atzenen urtea oso intensua esan da, eta oso asko pasaudea danon bizitzetan, ez? Hauki du historia bat, urte honetan danean batera injuna, baina baita banda hogetzen historia pertsonala, ez? Horrei paralelo fan dela, eta ikusi biako hogetzei non jarri xauen historia horrek, ez? Ni personalmente jarraketan dut, musikia biziken eta musika sorkuntzan eta musika taldiak eta zuzenekuari totalmente engantzauta eta epe motzean ez dut plantean aldaketarik nire aktitude hortan, Ni neuk ez dagote asmorik beste talde batekin hasteko disegikot, nire
grupotxuak topaitzen eta bila bentzet. Eta musika etuten, seguru, nahi musikiak endu dizkio, ni hiliten hau. Eta, berriz musika hontan jarraiketako intentzioakin, printzipioz. Naiz eta alde batetik gogoak gozun, paroi bat itxeko ez, deskantzau, eta jarraitu, baina, igual une oso ezberdina da, latzen planteamendu honetatik. Orduan, nik uste dut horrek ez tala izango impedimentu eta, musikan jarraitu gula. Zemat ez dakit, baina gehitxu bai. Niretako balatzen laguntalde bat, ez? Lehenengo egunetik sartu zian, lokal batean sartu zian egunetik ezautu bitu gala, gaur arte, rekuerdo asko dira, eta gauza asko, eta igual guk ikusitu gehiago, zela evoluzionau da hori, eurak eta pertsonalki eta musikalmente. Eta azkenean bastante zitu dukio bila, baina nik beti ikusi dut lagun moura, sekula ez dut ikusi talde baten moura hor, netako beti izan dira lagun kuadria bat. Aratzen izan da, ontsi komentarien garitzen moan agur, bigarren etxe izan da moan, bigarren familixia. Lau lagunek osatutako familixia. Hori izango beste agur bat eta horre beste putakei bat izango, ez? Bukatzean nian, hala, oinatiko lagunak beste temporada luze batien ikusi gabe. Unos petardos, baina faltan botako itxuta bamaitzen da nian. Ez da oso jende sanua, bai. Bai, emozionauta gauz beraiekin, gozada bada beraien kontzertu batea jutia, tratua da pasada bat, hau bez kontautaldia. Bai, zoragarrizia dira. Balantzia ez dela, lujo bat. Laguntaldian lan egitea da lujo bat. Kriston lan talde bat izan da. Lan ez dakit, pertsonak, lan egin dudan 10-15 pertsona oso maitagarriak eta beraiekin oso gustora lan egin dudan dut ez, orduan niretako hori dira pertsonak eta lan talde ikusgarri bat. Ez que benetan, ez que les debo mogollon eta kauen dio, bildura matezaiak era hortan sentimentuak adieraztia, baina eske hola dek. Eske hola sentitzeit, eske ni hemen natxiok parte handi batien behaien gatik. Pertsonal mailan egia esan pasada bat, isa famili maukuak. Potxola bat, zer ezak ezu bat, potxola bat. Eta benetan ikustia zenbat apreziatze eskiten, porque kriston pila apreziatze eskit. Danok gu laurok arro gauz, ez? Inun honeatik, ez? Asko gutxi izango, baina guretako izan da la hostia, ez? Ezkenean aukera deukitia hola gozo erritxeko, tio. Bizi izan duen dana, movida danak hori ez da munduan diru ipain da hona. Orduan, nik ez dago inungo damuik. Hobia gero okerragoa, baina, horretxe gagu, hau da dauena, nahi batek esaten ostan bixarpe euskizia urtengo gagoela eta gu egema bixarko euskizia guztia ondo. Starriko korapil sendo